62 piezak osatzen dute Valentziagaren 3. bilduma. Bisitariak modu kronologikoan ikusi ahal izango ditu jantziak. Joan besteen ganako pausu bat aurrerago esan dezakegu, ez? Berak tendentzia sortu egiten zuen. Bere teknika aztertzeko modua ere bada. 1930etik hasi eta gorenean egon zeneko 60 eta 70ko hamarkadetako diseinuak daude. Orain arte, gure gordailuetan izan dira, oso zainduta. Erakusleioan dauden hainbat soineko bere garaian Pariseko pasarelan jantzi zituztenean ikus daitezke. Nuestras relaciones con la casa parisina. Erakusketa honek Parisko Valentziaga Fundazioak utzitako 8 pieza jarri ditu. Etorkizunerako apustua da Getaria eta Parisen arteko elkarlana. Valentziaga etxearekin hasitako elkarlana pauso kualitatibo oso garrantzitsua da museoarentzat eta etorkizunerako estrategikoa da. Jostunak hasieran inspirazio iturri izan zuen historizismoa edota gaztelako kapa edo torero txaketatxoak modaren historian betiko geratu direnak.